basoan antxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari potxoki garriak jaten, eta etengabe abesten. Garrapa ditut potxokiak! Egun potxoki. Garrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten dudan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du ankituko gure herriska, eta lasai bizi gara. Gure janari potxoki garriak jaten, gu gauta egun abesten. Potxokiak. Hippity-hop, hop. Gorrotu dut hippity-hop. Hippity-hop, hop. Hau betiko mugimendua da. Marmartik galtzen ikasi behar duela uste dut. Dagoeneko galtzen badaki. Orain irabazten ikasi behar du. Potxoki masusta sudurrean eramatearen jokua. Marmartik irabaziko du. Tira, indartzu, hori sebera esantzen duen itxuketa jokoaz. Bai, Marmartik joko guztiak galdu ditu. Baina joku hau ezberdina da. Marmartik oreka izugarria du eta asko saiatu da. Hasi dira! Marmartik ez du irabaziko, jakintxu oso aurretik doa. Jakintxu! Enekien hain ona zinenik joku honetan! Tira, mila esker indartzu, baina egia esan ez da. Naita egin duzu. Marmartik laguntzen ari zara indartzu, hori ez da bidezkoa. Aurrera, Marmarti, lehena zoa! Ene, ez dago beti irabazterik. Aupa, Marmarti, aupa! Ai, ene, galdu egin du berriro. Sudurragatik irabazi dizu zira. Tira, Marmarti, galdu duzula eta ez da arrazoia. Kaxa lehertzeko. Nire irudi gehienak hartu dituzu xiskalari. Joko honetan ikagintzen dudalako da hori. Ea, mugintzizu. Oker mugitu duzu intzizu. Kontu gehiago izan behar duzu, gogoan izan arauak. Momoak ipotxak jaten du, eta sorginak momua. Eta intzizuak denak jaten ditu, galdu egin duzu. Beraz, hemendik aurrera nire jokuaren irudia izango zara, intzizu. Norbait garaituko zaitu noiz bai xiskalari. Eta orduan gu guztiok aske izango gara. Ziur nago hori ez dela gertatuko, intzizu. Orain, nire urrengo lehiakidea bilatu behar dut, edo nire galtzailea esan beharko nuke. Bola jokua paregabea da. Ezin du inolaz ere galdu. Marmartik erraztasun guztiak ditu. Nire bola bereziarekin jokatu behar du. Eta gainera motzen aurka jarri dut munduko bola jautzaile txarrena. Baina bera dugu baita ere munduko zorte oneneko jokalaria. Nire ustez hemen inguruan norbait jokuan ari da. Aurkitzen dudanean bere biziko jokua jokatuko du, edo agian bere bizitzarako jokua esan beharko nuke. Katu inozori, esnatu egin nauzu, nik ez dut astiri zure joku txepeletarako. Jokuetarako astirik ez, Nor zara zu? Xiskalari da nire izena eta jokuak antolatzea da nire lana. Nik jokoa egorretatzen ditut, eta alde hemendik ipotxalen hori. Aukera zazu, jokatu ala hil. Jokatu ala. Ez zaitez. Ikusten? Ez duzu aukerarik. Tira horrela jartzen bazara. Agian jokatuko dut. Zertan ari zara, pentsatzen? Bete-betean jaurtiketa bikaina, Marmarti! Motzek jaurtiketa bakarra du. Zuk irabaziko duzu denak botatzea espadu lortzen. Aien, joko benetan kilikagarria da. Baina motzek inoiz ez du bola guztiak botatzea lortu eta. Hain zuzen, nik Marmarti irabazle bilakatu dut. Ikusten? Tira, Marmarti, zer sentitzen da behingoz garaien. Ez! Gorrotu dut ez.
Gaizki ari zara, gogoan izan. Momoak ipotxa jaten du, sorginak mamua, eta entxisuak denak jaten ditu. Badakit. Ea ikustagun ipotxak mamoa jaten du. Ez, mamoak sorgina jaten du. Edo, zera sola dio, azken finean joko bat besterik ez da. Mugimendu okerra da. Garrantzizko mugimendua. Ez da oso ona izan baina, benetan ikusgarria da. Ez zenuke zertan jokatu behar, Gargamel. Ez zara bat ere ona jokoan. Beraz, galdu egin dut, eta zer? Joko petraloiek baino gauza garrantzitsuagoak baditut. Ez orain ez. Zertan ari zara? Zeden montre gertatzen ari zain? Mendik aurrera, nire jokoko irudi bat izango zara. Potxokieita, Marmartik ezin du ezer irabazi, naiz eta hamaika joku ezberdinetan saiatu. Bira ez da sekula joko zailea izan. Zera pentsatzen aritu naiz, Potxokieita, ote dago irabazteko formularen bat. Irabazteko formula bat? Bino ikustegun. Lehenengo pazientzia pixka bat eduki behar da. Eta gero garrantzitsuena benetan irabazina izatea. Baina, Potxokieita, ez aldago ukendu magiko edo antzekorik. Ez. Ez da horretarako ukendu magikorik. Gainera irabazteari grazia kenduko lioke. Itzaitez kezkatu, Potxokina. Marmartik ez du beti galduko, inor beti irabaz ez dezaken bezala es. Egina duzu, Marmartik, nire bizitzan ez dut hiru hankako lasterketarik galdu. Lasterketa hasi aurretik, Potxokitak intxuaren aholku liburuan garaitzeko era berrikusi beharko nuke. Zergatik gertatzen oten naiz ni beti nagirekin. Zuzarelako esna eduki dezakeen bakarra. Irabazi aldugu. Prest, aurrera! Tira, zure laguntza gabe ezin dugu irabazi. Gorrotu dut zure laguntza. Nederki hori da eskerrona, nik etxi dut. Zenbait potxoki ez daude garaile izateko egina. Poste naiz amaitzeaz, nire masaila samindurik daude. Eta ni belarriko mina dut. Zobi izango du sendatzeko lo hartzea. Nik uste non hiruakako lasterketa indartzuk irabaziko zuela. Bai, baina hori bianka bakarrik erabiltzen ari delako da. Ze gertatu zaio Marmartiri? Laguntzeagatik nirekin asarratu da. Dirudienez berak baino gogo handiagoa nuen irabazteko. Ziur nago uste honez egin duzula. Honela jarraitzen badu Marmartirekin hitz egin beharko dut. Zen durrengo jokoak indartzu? Beno, Marmartik joku guztiak galdu ditu. Hasi etxuketatik eta lasterketaraino. Eta nik ez dut. Nor da hori? Ez dakit baina ipotxa raro bat irudi. Nola aurkitu ote du herriska? Nik jokoak antolatzen ditut. Ez zuetariko nori atsegin zaizkio jokoak. Guztioi atsegin zaizkigu jokoak noski. Ederki, orduan guztia jokatuko duzue. Ez, badakizue Potxokieitak ez ezagunekin ez jokatzeko esan ohi digula. Bai, guk ez dugu zurekin jolastu nahi. Orduan agian, zuen txikien bizitzen gaten jokatuko duzue. Nortuko borobila. Zer egin diezu Potxoki txikiei? Inoizen naiz honen tentego nire bizitza osoan. Lagun gaitzazu. Joku hau amaitu da ipotxinozoa. Utz nazazu bakean. Jokua hasi besterik ez da egin. Jokazazuen nirekin, edota txikiak nire jokuaren parte izango dira betirako. Jokuak ongi pasatzeko sortuak dira. Eta ongi espaduzu pasatzen ez dago jokurik. Baina ez zaitezkezkatu, agian joko simple bat baino gehiago beharko da, zure naia pizteko, Marmarti. Gorrotu dut nire naia piztea. Dagoeneko bakarrak geratzen da. Ez da barregarria, ez da pixka bat ere. Eskerrak potxoki gehienak ondartzan dauden gaur. Bereien zain dago. Ezin algenuke honetaz hitz egin. Ziri montre potxoki izen da hemen. Ara, beste bi jokalari ditugu. Potxokieita, eskerrak etorri zaren. Ez pentsa galtzeko beldur nintzenik, ez noski, ez, egoera guztia. Jakintxu, zer disilik. Nor zara zu eta zer egin diezuene potxokitxoi. Desiskalari naiz eta gudenok jolasten ari ginen. Jolastera bortxatu gaitu Potxokieta. Eta ez kaitu aske utziko berak galdu arte. Berak ez du sekula gai. Nahi alduzu jokatu. Dirudien ez iziazu beste aukerarik usten. Ederki, arauak hauexek dira. Ipotxak potxokia jaten du, momoak ipotxa eta sorginak momoa. Nik uste nuen baino lehiakideo behar izatera suertatu zara. Zertan ari garren badakigulako gertatzen da hori. Mugizazu hau Potxokieita. Jakintxu ez. Bai mugimendu txarra. Galdu egin duzu, Potxokieita. Txalena! Barkaidazu Potxokieita. Horren zure txanda da, Potxoki buru beroa. Jokaldi hau penetan ikuskardia izango da. Gorroto dut hau.
Askoz ere joku erakargarriagoa litzateke. Momoak ipotxaian ordez beste aldaketa bat. Mugitu! Noski, baina esan behar nizuna amaitzen utziko bazenit. Zureak egin du! Otokiaita! Irabazi aldugu. Eta orain nire azken lehiakidea. Azkeneko potokia! Jakin beharko zenuke, benzuren txisua galdu ezkero, ez dinezkoa dela irabaztea. Txisuak denak jaten baititu. Oraindik irabaz dezake. Ongi pentsatu Marmarti. Hori da Marmarti. Oh, zer dau! Ez dinezkoa Ez da! zara hartu joko antolatzale inozoa ni ere intxisua naizela. Oh, ez! Jepiti hop mugimendu egindakoan beti galtzen dute. Ez! Ongi, aske gaude! Bai, banekien, amets gaizto bat besterik etzela. Ongi etorria etxera! Utziozu negarrari, ezin da beti irabazi. Eta zure ama ezkezkarazteagatik ez duzu jokurik egingo hilabetez. Zer diozu irabaztean, Marmarti? Gorrota dut irabaztean.